Iu, iu. Kaixo... Hori, listo, bale Somos. ajuk, bale ajuk. Hori da. Ez que engaina inatxi kantuk, ze ustenean ja bukauk, segundu batzuk faltazizkoa, baina bukaeran ja kantu bukaute zoan geldiudek, eta horregatik pixke sorpresan etorre bukaerie. Zezatek, ze moduz? Oso ondo, bai. Bai, Bixamonak ina probat, baina... ze aiz? Oto oinatin fan hemendik eguna. Claro, ja. Hori, nahiko egun mitiko izetek, ez? Hola... Aha. Bai, urte batean mobidan batean zan eta etzan ikustu, baina... Mhm. Ez dela urtero egin da. Vale, zehaz emarnean, nervioso hau, o ez? Ez, baizea. Ez, batzutan, bere tonteri pute, bai, esan nahi, batzuk ordu bete pasatxo gure movida frekixe egin izketa, baina batzuten jendie, oso zia izango bezala oteala, da, ez da, ezer, posten hau lasai baldi, mao. Bai. Gexena... Baina meditazio postura nago garzar jortik. Gexena kostatzen zitekena nik usteat beti azti izetela, orduan, euri lagoea ditzeke pixket, aurkeztu hai, esan nahi, Ados. pixkatzen izen, nundik atorren, ire bizimoru nahi diguena kontau, baina bai, igual, espezifikoki pixka daien musikiei da gitarri lotute, noiz azitzean, zeatik, euk nahi gena. Ados, oso ondo. Bueno, kaixo, ni aritz naiz, oinatikoa. Bada, oinatikorik hemeno, Ba, engok, direktuan. 6 pertsona zaudek txatin, eta nik normali ez da, oin laurea jetxidek, oinatiarrak ez dituan, oso ez dituan oinatiarrak. Ez gara guztaiten, inbidixe. Pixaponik badago, bueno, oinatiko jetik ez da, bueno, listo. Ba, hori, ni aritz naiz, eta noiz hasiko nintzen gitarria joten. Kordenez, erosik gebela lehenengo gitarria akustiko bat, bina artean. Zere lagun Gontzalek eta nik. Vale. Zabal txukoen, 70 euro. Eta biltik ginen, ba hori, aste batzuk, aste bat nik. Eta hola, hasi ginen gitarria joten. Bai. Gero hurrengoa elektriko bat erosin eben. Eta geroztik, ba, 6 gitarra dakot. Eta ez dute balten horretatik lau. Baina, bueno. Ja. Zeatik hasiko nintzen gitarria joten, ba, galdera honaz, ez dakit. Bai. Esan degina, Gara hortan hasi nintzen.
Esan degena, Ire Lagun Gonzalekin batea erosi bala gitarra hori erdibana, más o menos zenbat urtekin. 14, 15 inguruan, holako bat. Eta baita pixkat akotatzeko, ez? Noiz hasi hitzean txukutxo era. Bai, metal entzuten noiz hasiko nintzen, ez dakit, hori baino lehen hau. Baina, gitarria jotian arrazoia bai izan zen metala entzuten hasi nintzalako eta gure noberako riff horreik jo. Eta bai, 14 urte inguru izango zen. Igual, inspirau nuztan beho bai, gitarri hartzeko bertzu udalekutan egoten ginen. Vale. Eta hor beti hoben gitarra bat. Eta bat emate gitarria joten eben eta danak kantaien eben eta ez dakit, inspirazio moan behar. Kaso hortiko datorzeuz. Ja, bat ez izan da metala joteko, eta horretik erosi, gero gitarra elektriko pila bat, eta hori, 14 urtetatik, oin arte. Gero sartuko batu pixkat, ze gitarra, zenbat, eta pixkat kontu hosietan, baina bueno, etzakiat pixkat baitare jakiteko, nik elkarrizketa hauek 3 zatitzen banago editxiat, lehenengo zati txizetik pixkat kompozizioi buruz, bigarren zati badek teknikiei buruz, eta ja, esango jauen gitarrista gatxuken entzako frikadai buruz, eta gero azken zati badek pixkat gusto pertsonalak eta influentzisei buruz hitz egiteko. Baina, bueno, gero tartien zauek galdera random desente. Orduan, bueno, jungo gatxuk pixkanaka. Da, aldimak, lehenengo zatixegin hasiko gatxuk. Vale, Bueno, hau, lehenengo batzutan galdetzeiat bestetan ez, nahiko pixkat desastren hau kontu hontan. Baina, adibidez, likore etiketa huerko bauan, gaur egungo, hori, ez danoi interes zegoen etiketa bat eukitzen, nun sartuko goan? Zaten duzu musika genero moan edo? Bai, etiketa bat, metalkorra, edo hardcore trio melodiko, que se, baina edo zein etiketa zioak edo zer, tio. Ez dakit jasko kontrola egin duten, hain urrin ez dakit kontrola egin duten, baina hardcorra, bai, gaur egun hardcorra, metal, ez dakit, metal. Nire partetik behitzen deathcore influentzia puskatekin. Baina bai, gaur egun esan du, hardcorra enbio eta hardcorra itela dedikauko gara. Vale. Ez, egixe bat, gaudela momentu baten, ja, etiketak ditukela baitare, baina hain... Bai, gugite hau, deathcore melodiko ambiental. Vale. Eta beste bat, azkenin hardcorra, eta metala, metalkorra, olako zehoz esango guan. Musika gogorra da, jazta. Ez? Musika gogorra. Musika gogorra da, jazta. Ez du klasifikako, jazta. Bai, ba. Oso ondo. Mobi burua eta listo. Bai, joan, haitzen egun aukenin guztua da, no? Hor basaudan riff guapu zau da, no? Bai. Oh, yeah. Hori dana peio da, batiru batuko da. Bueno. Beste gitarristian riffak dira. Vale, ondo tortu zigu gau pixkat kompozizizun atalau irikitzeko. Zer nahiko nik jakin likoreo kantu baten kompozizio prozesu bat nola da, ez? Naha aldimak eixoak otau lehikiat, baina momentu zor lagako eat, eta ikuste baldin maiat informazio eixo galdetu lehiketela, junguna galdetzen. Baina nola aztek likoren kantu bat? Likore taldia behaz izan, Broken Legacy bere gara isanen entrevista zuen Broken Legacyko gitarrak. Peio eta... Ruixua. Ez dakizinen entrevista zuen, goit izan igual. Bai, izen ez balda izpasatzean, iustea eta izela larotasei garren elkarrizketa hau, Orduan, ja, enauak, en plan, Broken Legacy izategi, ja, bai, bisek zehatxetxea, de hecho, Pepugin batzuten egon izen hau gazte izen da hola, baina, behakin pertsonan egon aukelako, ez, baina, eta Broken egin jo ginean, Hellbonan, baina izen ezen hau akordatzen. Bueno, bai. Bai, bueno, Peio da Broken Legacyko gitarristea, entrevista zuena. Bai. Eta baita da likoreko gitarristea. Bai. Eta bezlari txabe bisetan egoen. Orduan, likore sortu zen berez, Broken Legacyn deskartautako kantuak aprobetxa itierren. Vale. Eta orduan, leheneko diskua horti dator, Broken Legacyn sobretatik. Ez que hola ezan da pixket zatarra, Bai. Gara segundo plato moan horre. Gero ja bigarren diskoan, bai, seginan komposaketan, pues, nire lehenengo diskoa
grau zanean eno bentaldian ondion, bigarrenean jabai. Hor, komposatu, ez da, behatzi kantu dago CD hortan. 3 olazian lehen hautik eusuen kantuak, horrek bezobrak izango ziren. Eta kero ja, komposatu gaben, gehixen bat komposaketan du Peiok era batera eta nik beste batera. Vale. Peiok biaketan dutzu kantuak inja, zuzenian. Vale. Hau da, ne proposoena, panba. Nere kasuan, dakotik deia, 500 ideia puntauta horre Reaperren banamanan grabauta. Eta aldotzut bialdu riff ideia bat, eta gero Peiokin lokalean juntau, eta kantua garaketan saiatuta, bueno, gutxinaka. Pero bainat betortema egun hortan, ja bate isiakin beha ideiak hartzen goiaz, eta... Claro. Bai. Orduan esango Eta, Esan. Bai, ez gero bukaketan du azkenean, ideia general bat akunian ja gutxi gora bera, bat aldeanak azten gara joten, eta horren arabera goiaz improvisaiten aldaketak, eta grabaiten, eta gero azkenean, bai, danon artean bukaketan goiaz kantuak. Bai, orduan azkenean igual, ideia, etxetik datorren ideia batetik aztek dana, baina batxe lokaline garatze uste, ez? Bai. Bai. Bai, nik uste hori dela igual hemen jende gehienak esan izen txikena, ez? Oso, jende bat igual bazio lokalea junda aztean lokalen bertan gauzak egiten, baina ez baiz komplikau izetek denbora asko galtzeken iruipena bezala matezik negitzaiat nola ikustekenik. Zuk zure buruakin, itiak? Ez, zu bakarrik jarteak... Ez, ipentzau zetekela, venga, bier geldi guatxu lokalin, taldeko danok, eta kantu bat aingo jau. Eta egen plan de, a ber, igual kiston suertiziok, eta zehozek fluiu jeik, ze behin oin, igual pasau altziuk, baina igual riff batekin pasau dek ez kantu osukin, esan egatek. Gure kasuan, bai galtzen du denpora asko, bakoitza ere polara, volumena igo, eta sarteza lokalea, eta dana ez da legibilia ez eule, eta ez du gauzar egiten, baina... Mundillo gita batek esateik, txatin, orduan likore zaran, afaltzeko sobrak initeken tortilla marabilloso bat ezelakua. Eta ze honak dian, tortilla horrek? Horratiba. Gustau xat, komparazio. Imaginatzeat, etzaguatela, erantzunen nahiko argi izagoten arren galderien ningoiat. Imaginatzeat lehenengo musiki datorrela, ez? Letrak beti ditu azkena datorren gauza bat. Bai, gure kasuan bai. Letrak eta baita ere, melodix esan bernean, baina, etxega jarkor talde baten ze puntotaino daun melodia bat, ez? En plan, horrue otzein osoa igual. Bai, letrak beti. Zeneko diskuan, depora gitxokin ibilega, baina hobenekin jatarra duen disko hortan. Baina bigarren diskuan, azken ungo gunian ondion letra bukaketak egun dibitzen. Hori pixkat in extremis, asuntua. Nada, Eta zure kasuan, zela komponik duzu? Bueno. Zure taldiakin. Guk etxe jaunadek, azkeneko bikantu adibidi magoian nahi baldimak. Beste gitarristi gehintzian intro moruko bat oso estonerra. Eta ni, estonerra, enau oso sali ez. Eta erduka, ikestek entzungu baino. Igual, mikrotik entzutek zeu zer? Igual, gehintzian, movida bat iguala oso maiorra, ez? Oso sonoridade alegri bezala. Eta, esanean, gauza bat ingo jau. Lai egori, eta nik hartu nian, esan bai motibo hori, bajada motibo hori eta bere ritmue, baina ginean eskala maiorretik, eskala disminuido pasau. Eta orduan jaurtik ate gainean riff principala, eta oan riff hori, gio beste riff bat disminuidun, estribillo bat ola akorde pixkat baitare irikisekin, adibidez, hori urrengo galderein behar nian, baina teori musikala kontrolatzek. Zeo zer? Gauza gutxi. Belarri zute izen pertsona bat aizu ardun. Bai, manabil zaieketan,
gaur egun gero ez da gehiago egiten ez ikasten hori, baina Bai, nik azkenin jakintza askorik ez da. nola akademiaten ikasten nahon ja 10 urte, eta azkeneko 3 urtetan klasik ematen nahi akademia hortan bertan, orduan pixkat obligauten atxio ez, gauza hoxek argi eukitzea, eta gero, batzutan igual ez diat erabiltzen, baina beste baten, igual, baldin mazuzkat estribillo baten 3 akorde, eta nahi laugarren akorde bat aukera hau, analiza hoitea doinarte zein diaten, eta nun nahon, eta ze aukera aukiko nizkian, eta aukera horxen arabera, bat beste probatzeiat, eta gero taldekui zea jesu bat. Hori zenuan, azken biharren kantu, baina azkeneko kantue dana bajistik eindik. Gure bajistie tipo bat taldea sartu banin 2 urte zamazkian jotzen bakarrik, eta entre comillas flojona behauan, baina gaur egun igual esango nikik etxaiat honena, talde honena, baina ojo, tipo bat ordu pila bat sartu zizkok. Eta orduan tipo horrek intzian Guitar Pron eno ideu lehen proposamen hori. Reaperren grabau berrin, directamente Guitar Pro ikei hau idatzi ikei hau, orduan, karo, nik nahi iguela bialtzeiek artxibue, eta nik ikustea doztia, hemen igual korte bat hemen ikei aldin mazau dar, por repetizio, azkenin moduluk eo partiek batetik beste aldatzeko simplio bezalaek. Orduan, bajistik egintzian kantu bat, zema riff zaudean, baina guan, riff matxakon, tras riff matxakon, tras riff matxakon. Orduan eginean hauan, pixketen lokalen gehiago gitxian, pixket jo ginean, eta nik izan etxoan nire ustez adibidez, hain beste riff matxakoiek eta gero, estribillo pausago bat bertziala bezala. Zezki bestela nian ikusten argi zein egizien legizan estribillo, ez? Gaina guk metalcore rollo hontan, evidentemente riff kontundentik berditu, baina berdek bat pixket ahotzan, melodi hori atatzeko momentu bat, ez? Eta orduan hortik, más o menos jardunean trasteatzen akorde batzukin, pin pan pan, bialdun itxoagan, guztau intzikoagan, eta momentuz, hola egatxuk, hola etxeo. Azkenin, pixkatan honartin, etxeko lan asko. Lokalin gexo izitek, pro hau, ikusia behar ondo funtzionatzeik geno ez, baino, normalin etxeko lan askokin. Baina, hostia, ia izel karrizketa hemen jendien... Nei, entzutia guztain txat asko, Ja, baina jendien ere ina nazkautu dago, moteli Obligau, bezala. Larogei eta piko entrevista egin ero da, kaina beti iguela esatea, jendien ere inpotrotan egin dezio, moteli irantzun berrek. Bale, zeiatuko niz. Esagordun jendek teoria musikalan aldetik ez dauke zuela, eta Peio guazaukek, bere garaxen galdetu nitxo, baina no agarratzen. Eske, hortago txarra, no? Peio bai egon zan musika eskolan. Ikuste eskalen eta teorixen inguruan badakola ideia gehiago nik baino. Baina nik gauza gutxi. Hau, pagina bat, Pick Up Musicola deketan dana, suskripzio hileroko badako. Nola ditzek? Pick Up Music? Pick Up Music, vale. Olako bat. Eta hor dauz kurso pila bat, eta horren tartean dauz teorixenak, eta nabil hor. Nik probat. Gomendaukoiat musictheory.net. De que son egin doztu. Ze musictheory.net entziok nahi gexena gustatzen ziztekenaek test auditibuk. Da igual jartzei be akorde, eta gaina euk erabakileike adibidez, akorde mayor eta menor bakarrik, eta venga, eta entzuten bat eta beste, eta azkenin baita ere pixkat belarri xeiten juteko ez, zea ezberdinei. Modo, akorde, eskala, arpegio, dana dalako ezberdinei. Hori, mondoziok, nik gomendatzeiat hori. Ikasleire asko gomendago izo. Vale, soinuakin oso ziberritak zeate? Ala en plan de pinpan enchufar, pedala eman da aurrea. Gure soinu probak, gaur egun zaiaketan gara soinu proba ez ziren, kontzertutan. Eta hori? Denporiatik, ez fatiarren atzaldeko bostetan, eta... Gure soinu probak izaten dira. Entxufau, distorsioa jarri, volumenako justo peiotan artean, bateixia bago ondo entzuten da, gitarriak zela sonaien dago, gaizki. Perfecto, aurrera. Pos minutu.
Eta tekniku... Ez gara, perfekzionistak, así que... Ha. Bisok amplitxe ingute zate? Ala edo digital la makizu zer. Nireakot Podgo, Line 6en Podgo pedaleria. Bai. Eta bai, saiaketan naiz beti... bai amplixakin, baina gero amplixa mikrofoneu biharrian saiaketan bihalketan zuzendian pedaleratik. Baina orduan... Baina, ez dela amplixekin joten du. Baina amplixek kabezalakin, ala erabiltzek Podgo erabiltzek kabezala simulatzeko eta kabinatik pasatzek, orduan direktamente... Podgoien aldozu konfigurau bizaldi da. Bai. Bat izateko pantaileakin. Bai, eta bestie maira. Eta bestian, pantailea inkluduta dakon sonidua, maira. Vale. Baina kabezala pantaila barek... Atzea. Zure kabezal pantaila fizikora. Ba, hori zeatik, atzeko aire hori ukitzeatik, edo... Nik nire volumena, nik nire entzuteko aukeri eukitjaren. Eta gero, behin mairazoia zenean, sonidua garbixo izateko. Vale. Bai, eski, gaur egun digitala, inderrazko hartzen nahi, Bai. Denik beti, hau anekdota hau beti kontatzeat, inoiz jodeke Eiberko gaztetxin? Eibarrekoan? Bai. Oin zazpi egun jokoan. Bai, benetan? Bai, Eibarren egon ginen. Inkumakin eta... Ostia. Eta beste talde motzak. Eta materiala isotzi ez moduz. Eskilera horreik. Horregatik, eske... Ez ondo, lau talde ginen. Ja. Terret armi, inguma, obenetago, orduan... Ja. Danon artean. Dana pipau baina. Claro, eske, ostiako hartzean hau, ondala urte bete ojo ginean da. Claro, aila gutxean, gure bi kabezal mesa bugi eta gure 4x12ekin, eta izen honen plan de, igual, digitalea pasau guardia, en plan, igual etorkizune digitala, Entzaiat hobeto sonatzeu, no, ez baino. Bai, nire ustez bada, bai. Ja. Azkeneo galderi botako ja atal hontan, da naldi maia urrengoa pasago batzuk. Eta galdera haudek, hemengo movida ontago klasikotako bat. Eta likore zerdek, demokrazia bat ala diktadura bat. Eta zeatik? Bello. Ados. Zenengo diskoa, zela deketan da gurea. Antinazi hardcore. Egon, aprobat, taldea nazitxako bagara batzutan, Bueno, da pertsona bat erabakixak keixen hartzen dauena igual. Vale. Autoritarioa da, baina beak lotzen dago kontzertu danak, ezauketan dago gisa Euskal Herri osua. Eta ez dakitzu, erabaki horrek hartzea biharrezkoa da, orduan. Beak ez baben hartuko, guk ez baben ez ginen erabakiko, orduan. Ja, hori pixkat hemen esateziana Mikel Kazalize, la dictadura el que trabaja. Polilla bentzaitxa. Azkenin ahi baldimak, azkenin etxaezmak kontzertu lotzeu gai baldimak, beak erabakidik, bai, baina, suponitzek baitare bea idala kontzertu hosek lotu naxen, ez? Claro. Beak hartzen dago responsabilidade asko, orduan. Claro. Erabaki bizinak beak hartzea, logikoa da, bai, orduan. Orduan, diktadura el trabajo, orduan, ados. Eta esan dek Euskal Herri mailan jende asko ezautzeula kontzertutako eta hola? Bai, nire sentsazio hori da bentsat. Igual, pribauen oitzen goi hau, guri kabanekin berriz martxi hartzi interesatze zikuk. Etxagiat gure taldi inoiz atxueken, edo bakiken pixkan hundi noa diziken. Zuzenian ez. Baina... Konture ematen zuen izan dute, baina. Kontudek, justu diskua eta ginean, diskoko singela gertentzian eunin kiston mobidiuk ginean taldin. Eta, azkenin mobida hori evoluzionatzen jundek, eta kantantik taldi utzi zian, aurreko irailin izenoan. Irailin. Eta orduan, gaituk ja berriz martxan, pertsona berri batekin, eta ja gaituk kontzertu lortu naxe, baina ondik gene, gatxau duk, pixket hor, así que, bueno. Egun ematen likore kaban bat, nik horruzteiat, eta geho ikusi Lotu biako da. Ondo. Kompromisoi, inigo hori argi. Da, naldimak urrengo atalea pasako batzuk,
Eta ingo jaten lehenengo galderiek, a ber, teknika rutinaik baldaueken. Teknika rutinerik, ez... Bai. Dut uste. Edo orokorrean gitarra Ez, egiten rutina. naiz teknika berrixak ikasten, baina... Ez dago rutina marka bat, fijua. Mhm. Baina, proba nebolara bilden ez. Orduan, gitarra bat eskutan hartzeken nintzeitek, normalin. Askotan, ustean izaten kantua jarri eta gainetik jotek saiatu. Bueno, kantua ikasten saiatu, Mhm. teknika barrixa praktikau noizian behin, asko ez. Eta komposaketan saiatu gehixin batu bai. Mhm. O, ideieken jolastu edo. Pizkata har momentun ze ertetzeken ikusi eta haber zeu zertako balixo diken etorkizun batea behire, ez? Igual ideia bezala do. Arki. Bai. Eta zein esango dekela ire teknika favoritua? Nire teknika favoritua. Bai. Bueno, gitarri hartu biot eta... Hartu bai, atalau dek hortako momentu ikonena. Ondo, zagata apur bat. Hori. Azken aldizan nintzen kompra honena. Da almohadiatxo hau. Forma honekin. Vale. Toa poiekin dozu hankan. Orduan. Poio moan balixotzu. Brutala. Ondo. Ostia, bai, Hauken du mexot. Hola, poiekin dozu eta... Baina Zemuten dutzu... horiek rollo erdi klasiko jotzeko, ez haien erdiro jartzen nahi. Hori da, postura klasikoa egiten txau. Ba, emon niko xau. Zentzuten ez da. Ez hor zentzun deke... Hor bai, itxura. Hor bai. Zaratia. Ba... Teknika favoritu Azken- zaratia. Zaratia. Ondo apoiau palbatxo hemen eskilar eta... Txuga. Txuga. Azken aldean hau obsesionauta pintx harmonikekin. Kostauxat urte asko bat ikia. De hecho, lehen iten nuen, harmoniko naturala deketan xako. Bai. Poia bekin duzula askota. Bai. Iten nuen lehenengo harmoniko naturala eta gero mobiu. Ze enek isen pintx harmonika egiten, ondo. Eta gero ere ikasi dut eta... Pasauneko orduak hor, Ja. Zer eta hori. Egizek, pintx harmonike hau... Askoz, emate ikena baina askoz zailo dek pintx harmonik bat ondo ekie, en plan... Ez que ja bakarrik, zean, maztilen distantzi egin bakarrik, en plan de... Ez tekibuela pintx bat hemen atatzia diez, Hori, aldaketa sonido asko. Hori, hostia. Hori, ziok mitiko bideo hauetako bat, jendi guztiikena gitarran zaila dekela eta benetan zaila deken mitiko bideo hauetako bat. Eta tipu gehitzean, hasieran jotzezean, Dragon Forceen mitiko... Bai. Piririririririri, hasierako zea hori, dekela azkenin tremolo pikin. Hola joten da Dekela azkenin tremolo pikin da, jazta ez tekela gerreza, baina ez tekestarek izan barbari da, Eta gero jotzezean, zementeri gehitzen rife, Panterako zementeri gehitzen rife, zauzkekela, pintx harmonik lepo, leku diferentetan, eta degen plan, dekarezkin hori asko zailo, naiz da motelo jun asko zailo hori horren ondo sonatzi, Bai, beti asmaitea pintx harmoniken posibilia. Oso zailo hori. Eta bazio teknikan bat, jarria izena ikasten eta ez tekena lortu oso zaila intzakera. Bai, ontxe ikasten zaiaketan abiena edo. Eta Ez lortu baino da, etxatela praktikotasunik topa edo, kaso. Tosina basi hori ezaketan duzu? Bai, noski. Animo esaz liderseko Da bolzan pine. Da bolzan pasunto hori. Tampin... Deben zaiaketan, baina...
Gustatzen da zer, Baina, etxat praktikotasunik du gaiten. Halo, zele, Ja, erabiltzen dut hori kantu bat. zertako ibili, ez? Bai. Eta, esplikau aldiu, favorez, nola dan teknika hori pixket. Kixen bandereatik, bat, jendiatik, baina nik nahiat ikusi mierda hori nola ziken. A ber, Berez, teorixia da, hori bajoan bilen dago. Osa, bajistek egiten dago asko hori, ez? bai, Teorixia da, beak esplikein dago bideo maten. Osa, beak musika klasikoa dago ikasila, eta orduan bihatzanak erabiltzen dago. Eta metalien joteko, azkarrago joteko esan nuen, behin golpia berutza joten duzuna, gorutza be, bai, zatik ez. Eta musin horrek ekartzen dutzu, beste bihatzonek be. Ez? lau golpe mateko Movimentu bezala. hortan. Bai, eta orduan bera, gora, eta ja bihatzon nahi dakozu posizioan. Ba, Eta ikusten duzu eurak zela joten da, bera, eta ja, hori, ez hau brutal zuna egin da. juk misen abime. Eibarko grupoak. Ez da izan zen. Ba, gomendatziat, ditugu oso, niretzat dituk Euskal Herriko Animals as Leaders. Eta benetan, Blan, dituk bi gitarrista, bisek bat zazpizokakukin da besti zortzikukin, eta bateristia. Hau zela esan duzu? Mise en abime Y-akin. Eta horko gitarristien aurregortuin neregin etorri barrezure eta aurten batea gitxik. Eta tipu akustikani doble zanpine jotzen da, nire etxoren plan, dimeko, abon, dios, jende hau, makina zioen. Oso makina. Ba, oso mentxea puntotu dakot. Bai, horri biztazo bat Zona begin dozte, ez. Zedian logoak zona begin dozte. Entzun daukiko, tibole. Seguru, bai, nik uste dateola Euskal Herri mailan oso makina duela. Eta, basiok, kontzertuten hola, momentun bat, igual, espezialki zaila etekena eo, eta hola ja pentsatzen kantu baiatzen nahi da eran, en plan, preparago ize bazito horrek, bazio golako zati bat. Ez, zaila ez. Ez? Bilur gehiago emutozta, zati samurrak, ez egotia atento eta ez enteetxe eta danak nahi behira gotia eta bai, aztu itxe markatu eta ez. Zati zaiek espezialki, ez. Ja, berreun aldiz jodun kantuak izan da, bako gauza zaiak, baina ja natural urtean. Adibide bat emango gauza zaila xena. Berez, haudek, tekniken atala honen bi galdera zaude, bi hiru galdera pixkateko bideue puteatzeko, tal cual. Orduan, doble zanpinena nahiko ondo defendiuek, en plan de, hau ikisten nahi nauk eta ertendik, ez? Eta hemen esateken ez, ez daukekela hola igual kontzertutako zati zailik, behintzat, joigu, zati, hola, zehose, komplikaue, naiz da, ja gaur egun erreza izan iretzat. Bai, gaur egun ja, naturala, baina korde naiz, busian paten nintzanean lanera, eguen, zati bat, gaina bat hiru bat bizan. Bat hiru bat bi kantuan, tak, oza, hori oso askar doia, eta peiok oso samurretzen eben, baina nik azten ebienean kantu hori, ostra. Etxaten urteten, hori. Takrata. Eta korde naiz, joten nintzala busian, pua bat hartu eskuan, eta zehosekin hor praktikaiten momentu hori, takrata. Eta hori nintzat, depura asko hori ikasteko. Joiza hor dirrife hori, gaur joiza ondo. Baina natural urtean da, baina. Claro. Zertzagoet, nun afinatzen zua? Hau drop den dau, kontzertutan, nik digitalki bagaien da behintzat, eta drop zen joten du gaur egun. Digitalki bakatzek pitch shifter batekin? Pedalerako... Eta ondo funtzionatzeik, Pitch shifter horrekin. Noten da... Da, ez? Ondo distorsionauta, ez. Ja. Ez da nota, ja. Baina garbitxa jobia gozu, bai notain txakor, zehoz. Bai, eske, nik batxe pedalera zaukeat Baleton GP 200, uste bela izena.
Kalidad-prezio merkia. Junitxian probatzeko digitala, baino merke. Eta pitxifterra nahiko ondo ziok, baino bai notatzekela bat batzuten, tio, eta etxin jotzeko igual lau mierda, sin más, baino direkto amatina aldi maiateo fori igual ondik efektu etxatelako ondo puli, igual patroiekin dagoeto jute baldi manauk, baina jartzuat señal dry, eta bakarrik nahi diaten tono aldaketi, eta jazta, baina... Baina garbixetan batez, ez da oso nahi jen ondo. Ja. Vale. Baina distorsión eta... Azken zarati ez. Vale. Eza bernean, urrengo, oingo galderi oino xoedek, entre comillas, test bat, eta beti esplikatzea berdine, eta segurazki baldimazio baten bat, ez diat uste inoengo genik, 86 gitarrezketa ikusi dituna, ez diat uste. Baina baldimazio baten bat, egongo potrotatik ego barixotatik gora, nik hau esatikin, baina nik esplika baiat. Ze, irutzetek, zuei inkonbideu ezela esplikatzea hau zea dala, ez. Ninok tapinen frikazo handi bat. Tapinek, igual, nire teknika, gaur egun etxea teknika favorito ezela zehengo nian, baina bere garaxen alauan. Eta orduan, movida hori nianin, jarnian galdera bezala tapinaren testa. Iguala, brande, joizak ire tapine honena. Baina gero kontura honitxean, badola jende bat, igual, justu tapine joten ez dakina, baina kriston barri bituna, ez? Orduan atanean, beste ekibalente duela rifardoaren testa. Eta gero kontura honitxean, badola jende bat, ez naiz da tapinik edo rifardoik ezko gitarri oso ondo jotzeuna, orduan atanean arpegioaren testa, episkat finger pickingan testa. Orduan, aukera hiruretako bat, eo tapin bat, eo riff bat, eo arpegio bat, eta deleitanos. Ados. Jo, azkean altxan, ni arpegioekin be... Baina arpegio ezberdinak ikasi guran. Eske, arpegio bat akordeon batekin ondo jota oso politxe gatzek. Ja. Bai. Eta, ez dakit asko ikasi, baina... Horre sonin dago. Zepolilla. Brutal. Bai. Erra. Beautiful. Bai, alaek. Eta lehenengo arpegioa ikasi nebena Chelsea Green taldean Recreant kantua. Chelsea Green sonatzezik, baina kantu ez. Eske, nahi pasatzen zitekenak talde izen asko ezautzetxeat, baina gero musikie beti oso repetitibu nago gaitzeaten musikan. Asko kostatzen zitek musika berri xaitzen hastia. Errezu batea juten nagoeni bai, evidentemente gustatzen zitek taldik eta ikusti, baina pixkat, esatekena, más vale malo conocido que bueno por conocer, ez tekela malo conocido ez da, ez, baina igual nasoia jarri asko gustatzen ziten kantu bat, beste bat aitzen jarri hori, baina eman jo, a ber, ze... Bai, zentzu hortan nire zuri gola nahiz, Eta resura noia bi gauza konkretu entzutera eta gero ikusten dut. Egun kontzertu eta... Claro. Urteten zara berreun ideia barrikin da. Bai. Nik aurten resui etzakia baldaun talde bat. Hola, kiston ilusizio zigena. Betan, Gutalak. Eta jazta, eske... Nik izan, Judas niretzat oso importanti izenek, baina Judaseo gitarristak bat ditu niretzat oso importantik eta ez zaude gila, tio. Mitiko el KK Downin eta bestia. Glenn Tipton, ni pixkat purista nago lago moidatako. Pureta, mitiko poco metal pako. Metal patxi, tremendo oso ona Instagrameko kontu hori. Oso ona hori. Brutalek. Guztu etxat asko. Emaxo garpegi horriz, ez dela entzun gabe gau batxuk eta nahi atentzun. Hemen gotxo. Igual...
Hola, cosa esa. Que no falte el pinchar moniker, amaieran, Hori. Eh, Probauta, no? hombre, claro que hola probauta garra gotzen dela, izi. Gaiatu horrean ze plugina eiz erabiltzen? Kasualia, hola, kuriosidades. Bai, Neural DSPen Archetype Bai. Clini. Vale. CliniX. Bai, CleanEX. Clini. Pauinek? Paga honen bere gara izan, bai. Zaki, deskuento matzan, Black Friday, olako mat. Bai. Hostia, el tipo legala. Clini no, esto desta hain karu, así que. Tipo legala. Que nik nauzkean, Bai. ni naukan mitiko Neural DSPen danak, el Cory Wong, el no sé qué, el no sé cuál, osietan nauzkean, eta Dana krakeauta. danak krakeute, evidentemente. Eta Bai. netxoan zai, tio, Petruccinan nainean. Ze Petruccinen adibidez pitch shifter oso nazaukek. Eta netxoan Petruccinan zai, eta etxean krakeatzen, eta azkenin neu gero zinean. Eta gaur egun, egizek ordenadora aurrin ez diatela asko jotzen azken aldixen, baino hemen jotzeaten bagoitzin horrein jotzeat, eta eske soinu batzu hostia, oso ondo zaudek. De hecho, Bai, kriston sonido ez. bai, de hecho, Bai, tipo legala honeken bai, beste danakin ez. baina gainontzat, hemen dakot, zenbat euro pagaubiako neben dakoten plugin danak benetan erosteko, batxo. Baina, nik uste dut gaur egun, eske normala ekela, ez? Eske, zeinek zauek diruen, etzakiat, violin libreria bat erosteko lareun pago alixeguna, eske hori bakarriziok oso aberatzak edo makinak edo horta dedikatzea eran eskure, ez? Orduan, batzuk oso garestiz zaude, tio. Venga, beste parea galde... Desventaja bako, Esan. deskargaitxe ilegalki, baina... Desventaja bat daukela? Zuk... Bai. Osea, ire datu matezkekoela ruso lagun. Bueno, hori baino... Horrek bildura asko ez da muten, baina... Bai... Plugina bea modifikatzen da bea kaso... Zure ordenadoreko rekurso gehiago erabiltzeko eta... Kriptomonedak mineiteko edo... Ja. Osea, nik bastante seguro nau hackeautako pluginak bastante recurso gehiago erabiltzen dugu. Bai, evidentemente, hori betiko esari, ez? Si el producto eres gratis, el producto eres tú, ez? Bai. Segurazki bai, ez diat uste deula zean goi benik voluntade honenakin gauza bat ola regalo eman, ez? Hori. Hor beti euk ikustek en plan de, bueno, zena eke goiran plugin euki, edo ez euki, da... Beste pare galdera ingotxiat, eta ja gusto pertsonaleta sartu guatuk. Eta hemen datozten bi galdera etxu guatxe, danak beti galdera egula etxeat, baina, bueno. Bietz ekstra bat euki berko bauan, nun da zeatik? Eta suponitzen gitarri jotzeko dekela, bale? Baspare... Gabundotzu erantzun batzu... Bai. Eta gainan nire lagun oso bat izenuan erantzun hori mantzian. Zen behar. Hostia, galdera hona. Kalkulatzen agar nun berko luken. Bai. Nik uste esku ontan izango zela. Bai. Eta zeatik? Igual akorde jartu eta aiatzeko edo? Bai, behin akorde bat markauta dako zula bat. Nota altu eta bara aiaiteko edo. Aldaketan pateko bestak. Bai, esku ontan izango zela. Ebendik, beste bihatzat. Ados. Eta kontzertu batea ze eman gauke, ire ustez zer dego bio? Gitarra hon bat ampli txar batekin, ala gitarra txar bat ampli hon batekin? Claro, nire kasuan nik gitarria operatuko neben. Bai, gitarra honak. Bai. Claro, ampli txarrak ez da gehiago. Distorsionako neinean, likorerako ez da gehiago. Asko afektaen da benda, así que... Ja. Ja, ez. Bai, nik gitarria operatuko neben. Ados. Hau erosin benetik, gitarra hau bakarrik erabiltzen dut, eta nago itu eta... Claro, bai, posturara ez.
ne hori pasau zitean, etxaiat horatzin ikusteken zegik mobilekin nahi izbehire, baina horretzat bat Ibanez bat mitiko, Ibanez RG hautakoa nahiko gona ekela, ez? Eta nire bako tolako bat. Eta hau erosineanetik, tio, eta honek zauek mitiko eskala korta, eskala Gibson zauek. Eta Ibanez zauek eskala Fender, ez? Luzi hau ezela. 25,5 eta beste 24. 24, no sé, bai, ez etxeat nola seguru. Baina, claro, gitarra honekin urte pila bat egon da gero, urte batzuk egon da gero, behin eginean, zauzkatek gitarra dana izokat danak aldau. Eta, joder, puente flotanti eta hostixik zu puta madre, honitxean, igual, arratsalde dozue, gitarra hori izokak aldau, afinau, no seke, eta pentsatzen, joder, hainbeste denbora dedikauzo bat, gitarra honekin jokoiat. Eta, inkomodo, tio, enatxoan bate guztua, gitarra horrekin jotzen, ze azkenin, eskalak jotzeko eta edo zer gauzatako apertura danak hemen zauzkat otxute ez, eta orduan hor jartzen itxean eta, ostia, kolokazio aldau ezela embernean da, petxoia, porkulo ez, hor txaukeat. Eta gainea... Ez da zuzalduko. Ez. Maitasuna dakotzu gitarrerekiko, baina... Bai. Ez que hola... Ez da zujoten ez da. Ez que nere buruen gainaunean, eta izanean, bueno, jaken bost gitarra eusketen, bakoitze erabaten afineu gehiat, ez? Orduan bat jarri nean... Nibe hortan hasi nahiz, Ja, baina eske gero, aljaunitxean Petrutxin arketa ipau erostea, zizke ja igualdik, zizke ja, P-shifterrakin nahiaten nahi legeat, orduan, ja, praktikamente hau bakarri gotzeat. Eixek beste bat akademixentzago eta beste bat askoekin, orduan, bueno, más o menos haina utilidea jatatzen, baina eske, puente flotante hori, tio... Nik, horreket zauek, ez, iria. Pluginan transpose aukera hori. Claro. Edo sin kantu zabitz joten, da ze afina ezinetan dago. Ez que... Topain dozu afina ezinio, eta jazta. Ez que barbaria, bai. Oso praktikoa, bai. Gauzea tengo jau, ondo iritzu mazak. Azkene batalea pasau batzuk, baina azkeneko batalea pasau horretik eskauko jat favorez montu baten jendi entretenitzeo. Logiko nahi zengo ban, jendi entretenitzi gitarri jotzen. Baina, bueno, txistea kantau, nahi nahi ligek. Genterik bada, hola. Bai. Bost pertsona markatze zinei hemen Twitchek, eta mundillo eta peruki kontugin, así que bi pertsona bauzke behira. Ondo. Edo zein zapatuten gaztetxe baten ziogena baino jende geixo igual. Ez da guaizki. Purra preparuta etorren ez hortako, así que volumena igual. Zan ez da zu volumena. Vale, esan nahi. A ver. Karriot, kantua eskutza, gainetik joa dizateko. Ondo. Oso ondo. Oso ondo. Topikoak kantua joko orduan. Dena iretzat. Baina gure. Oso ondo. Utopikoa! Egiten dioten munduari aurrera arazi! Solua peio joten da kantu ondan orduan.
Ni pixket behandu jaun hauk, baina brutala itzen da, Ostia. Oh yeah, Zer thank you. hobenen kantu bat. Bai, hobena. Hau da, Bruke Legrasen sobra bat. Pinti gutzi. Baina likorena, Bai. hobelena, ez que... Bai. Claro, disku batea inde ustean da hori, ez que ya, azkenin bat lia goitxek, ez, tio. Kabari pixket gogora zertxemak, hori, ja, hortxe, ja, berriz ire arpexe ikuste. Bai, deskonekta bintzat. Ire... Ondo aritz. Ostia, eta hori nunuan, imagen hori, Zela... azalduek foto bat, hauala rollo ire gitarrikin eta publikui behire bezala horiek. Bello. Hori da zukenakin joneben garaikua. Eske, errespetu danak baina harritzetan likoren hainbeste jende hoti behirez, benidek baino, gaur egungo musika horrekin ez tegoela hainbeste gozea moditzen, ez? Eta estranberra egun itzean, bibotra egin. Ez, hori ez da Strandberga. Hori da, Txinatik erosin eben gitarra bat. Iten eben akopixak Strandbergenak. Vale. Eta ze moduz? Eta aia usan. Eta aitak kuadroa pintain dau. Orduan, beak pintain nuztan gitarria. Eta oso gaizki ajustauta dau, eta bastante txarra da, baina, bueno. Baina, kepa hone benda. Claro, eske horra asuntu dek, claro, nik ez diat inoiz proba gitarra txino hausetako bat erosten. Eta nire pildure beti zendek, igual, komponente txarrak, baina komponente ditu txarrak, eba justiedek txarra. Miki jazta ikusten xok, ez da? Jazta, ja, buelta naiz. Nire kasuan, hemengo eskenengo trastiak eusen oso gaizki. Eta horrek, obligaien nutzun aksinio bastante alto eukila eta... bueno. Ja, ese aksio altu mierda. Ergonomiko kibe, ez, gaizki. Osa, konstrukzio aldetik. Bueno, azkene bat alea pasau batzuk. Eta pixkat hon jadek, pixkat ire... Berriz juntziu kamaria. Atxat berriko ez da. Kablea hau erdi hor. A ber, azkenengo atala. Orduan galdera batzuk botako txiat, eta bueno, pixketeke ire guztuk ezautzeko. Eta perukik esate utopikoak temazo grande iza. Bueno, orduan, lehenengo galderengo jatenak ire talde favoritu zeindek. Nire talde favoritua. Eta pentsau, eukiko txukila aukera gexo ire guztoko taldik edo artistak aipatzeko, ez daugela zertan oin dana esan behar. Ados. Talde favoritu, eo asko markabon bat. Nik uste, aukeratu biotela. Nik beti entzuten dut metal oso gogorra. Vale. Alik eta gogorrena. Baina, dut talde bat, The Ocean Collective. Etxik zonatzen. Bai da metala, baina zati oso lasexia dako. Eta, tentenxak talde bat. Tako lau disko goitik bera aldosuna entzun segido, eta ez aspertu. Ne talde favorito, The Ocean. Nola esan dekela izena barkatu, The Ocean? The Ocean, oza, inglesez. The Ocean Collective, ja, usta diketan dira. Vale, mundillo esatek increíble, eta The Ocean, hau zautze txik. Eta ire disko favoritu galdetu berko ganean? Spotifyen sartuko gara. Ne disko favoritua, nik uste bakitela. Spotifyen sartu bariko. Seditionist taldean Memento Mori, nahi pentsenxat, dauen disko honena. Duda horik. Vale. Eta... Ostia oso ezagunak, baina... Eta galdetu jat taldie, galdetu jat diskue, oin izatok atzean. Kantu ez? Kantu favoritu edo guztoko kantun bat? Galdera hona, ez dakiz erantzun. Nik ulertzeat galdera hori pixket zailek dila erantzuteko, Eske asko dauz, asko dauz. Claro. Bueno, beste disko bat, hori ikusi dutena baita, pentsa izatena oso brutala. Jesus Peace, taldean So Unknown. Brutala. Eta kantua, ez dakit. Kublaikan
Boomslang, brutala pentsain xat. Mm. Eta Swan Song bebai, Hori baite kubula ikanena. Kublai Kanena. Mm. Eta beste bat botako etzut bai. Bota lasai, motel. Gutxi ez ditut bota eta... Hortako ziodeta. Darko US taldea, te suena? Ez, euran Pale Tongue kantua, brutala. Dako breakdown bat, ne breakdown favorito. Ba, hartu apuntik eta neuke hartuko txea, eta berre, noiz batzen musika berriz entzutin egaldi maiat, etorriko neu gitarrizketatako zea daneta, zuek aipautu daneta, eta aukiko jatu arre. Bale, eta hoen kantetu gehiat, ire, basiok guilty pleasureik entzuteken musikan, rollo, nauk hardcore talde bateko gitarrista metal osoko horra itzeiat, baino itzeiat adibidez, kamela gustatzen zaik, hola, basiok holako zehose. Naiz Ruper Ordorikan fan number one. Esker Ruper Ordorika. Orduan, urrengo galderi guztauko, ze galdera haudek Euskal Herrixe zatitzeun galdera bat, eta igual irerantzune Ruper Ordorika izango, baino laboa ala lertxundi. Laboa ala lertxundi. Eta zeatik. Justo atzo etorri ginean, atzo zan bai. Kontzertu eukigeben Etxaurin, Nafarroan. Odei, makina. Eze odei ekantolatuta. Gure lagun bat oso, na. Eta bueltan etorri ginean Mikel Laboan komunikazioa inkomunikazioa kantu entzuten. Dala, 17 minutu beak hizkuntza inventauak. Edo zin totokitxa esaten eta horregatik bakarrik Mikel Laboa. Bai. Eta ekartzen aldi mai hau rivalidade mitiko hori, baino Euskal Herritik eta Euskal Herriko musika klasikotik esango jau, eramate baldi mai hau metal internazionalea, Metallica ala Megadeth. Ja, galdera hori banek isen hemen egon gozala, baina... Ez que Metallica netako... Ja. Bai izan zen hor, lehenengo tariko riffak horralo, oi jotio guapo enbida eta... Ez que zeinek ez da ikasi... Master of Puppetzeko... Ja. Horregatik bakarrik Metallica aukeratuko nen. Ja, a ber, eske... Ba, eske Megadeth... Eske nahi asko kostatzen... Horrek urtean zen, Resun jo behinen. Bai. Horrek urtean zen, ez? Bai. Brutal. Increíble. Gaina, nahi asko gustau zitean, etxega eta horrek urtean adibidez, ikusi ban Deo Frespeinen kontzertua? Bai, segurazki. Eta akordatzeaiz, kantu bat eta beste kantun artin, tipu pasatzen ziala itzeien igual 3 minutu. Bai. En plan, super pesao, tipu denbora oso itzeien. Eta, en plan de, eta gero tortzen Megadeth, eta segitzein zian, 2 minutu kontzertu duzun, en plan, hello, we are Megadeth, no seke, venga, pim, pam, eta... Babu. Eta egurre, eta thank you, eta egurre. Deospring zan, Bai, Deospring. Korden, ez egon zala talde bat, etzan nahi xilketan, tipu, buah. Kiston lataputi mantzian, kistona. Eta mexugak eroan kontzertutan ze berba egin dugu. Bate, ez. Kontzertua, thank you! Eta, jazta. Adiaz. Egon itxan Bilbon, Santanan jozian egon itxan. Bai, egon nintzen bai. Brutala. Ferra, tio. Ostia, gatxaudan soinu masen aurrin, da jata batea blida ziguan, da jata izenuan hori, jata, ja, ise primera filean bukau ginean, zea, movimentu gin da, zea. Oso guapo, no, tio. Nola jotze iben, oseke, eskuineko esku hori, buah. Exagerau. Vale, beste galdera bat, egon ja, galdera ditu pixket gusto pertsonalan atala, baina baita ez, ze adibidez, kontzertuen hortik alkoholik bai, o ez? Naiz taldeko bakarra ondion ez dakona karneta. Orduan bai. Aukeria badakot. Orduan bai. Eta beti aprobetxa egin dut, patxarantxo batzuk edateko. Orduan, bai. Beti alkoholak egin goizu nahiz ezten dixo. Eta aukide ginoiz perkantzeik, edo beti ondo gunde dena? Etxaurin jogaben, azte buru ontan, baina baina 3 urte baita jogaben. Bai. Eta eta pedo jogaben. Eta izan zen oso honaz ez kontzertuak keston desastria izan zen, baina jota ondo pasagoen. Claro. Eta, bai,
eta gero beste behin Mondran jogaben, eta neuen alako Moskor isa kontzertua zen ezela akordein. Hostia. Ondo fan zen kontzertua, baina hori bai izan zen desastroso igual. Ja. Zure kontzertua ez akordein, ja. Ja, hori, hostia. Bale, besti zemaneana. Nahi diatoin Dream Team bat. Aukeratziei, zezango jat, kantante bat, baterista bat, gitarrista bat, eta eki Dream Team bat, ez? Izan aldek hilde daun jendikin, bizi daun jendikin, nahi degena. Eta inkluso baita Rupert Ordorika Dave Lombardokin jarri nahi baldimak talde huelin, nik ez diat ezetxik izango, bale? Vale. Venga, ba. Rupert Ordorika hirugarren gitarrista moak harroken nuen, bai, tartetarako. Baina bestela, venga, Tosin Abasi jarrengo gitarrista bat moan. Beste gitarristia izan biako zan Ark Spire taldea, death metal teknikoa Ez zonatzen. zatzu zuen egin. Ez. YouTubeen bideoak egin dago, bai, Din Lam olako maiketan. Bale, horre zonatzen. Brutala. A ber, Bai, ez? nola esan dek? Hola, buruzeil bat, Din Lam, olako bat. Lamp Ark Spire. Bai. Bai, zonatzezik. Bai, zonatzezik. Ados. Bale? Eta bajistia bai talde hortakoa. Zegoten da hor. Bajisten inguruan ez dakit gauza askotazik. Gitarrista hon bezala, ez? Bai, ba. Bateristia, ze baterista jarriko gara. Venga, Kublai Kanekoa. Osea, oso gauza simpliak eta efektibua, oso efektibua. Jazta. Eta Bai. pianista nahi de jarri? Edo olako zozer? Ez. Palante, metal. Distorsioa. Distorsion Zaratik, du, oso. jazta. Eta Bai. abeslari bezala? Harm's Way taldea, horko abeslari. Espektakulu batik bakarrik. Diko, memi horre Bai, dantza horrena, hori. bale. Eta pasiok ikusteko faltazaken kontzertu bat, en plan, bari ez tekena auki aukeraik Bai. eta nahi dekena kontzertu hori ikusi. Bai. Plan, Pandemiatik Resurrection Fest kantzelo zanean System of a Down nuela. bai, Uix, nik espinatxo hori beti ongo da hor. hortzau gehat, bai. Gainea, peniek, ostia. Aurten korn ekarri berde bela, baina sistem hori ja hor gaukok. Bai, Zein berpiztu gauke, bere kontzertu bat ikusteakun eta atzea berriz zuloa botatzeko. venga, ba, Jimi Hendrixen kontzertu bat ikusiko nuen. Bai, Da, hori guapo ongo guen. Alare, ustenian, Bai. zera, Dimebag Darrell esango bala ustenian. ja. Txe izan da, erantzun oso klasiko bat. Ez, Galdera hontan. bai, ze, nik uste galdera hontan, egon ditukela, hori, 86tik, 80ik, esan dibe, eo Jimi Hendrix, eo Kurt Cobain, Bai. eo Freddie Mercury, eo Dimebag Darrell. Eta Igual influentzia auto neuen Michael gitarrizketa Jackson. bat ikusi izanatik. Ez, baina nik uste oso mitiko dela Jimi Hendrix azkenin gaur egun gitarri hola jotzen nahi baldin badatuk, evidentemente ez da Jimi Hendrixetik bakarri, baina azkenin hori dana hortik hasikoan gauzea, ez? Ez dira desango metala Jimi Hendrixetik datorrenik, baina ostia, igual gauza batzuk bai zetozte hortik, ez? Ze 70 hamarkadako gitarrista guztisek peantik influentzia dute zaudean. Orduan, eta gero Van Halen etortzezak, eta Van Halenek irikitzeik beste bideo bat, eta eten gabe ez, baina bai nik ikusiko nean guztua Hendrix kontzertun, egiz izan. Basiok, kontzertun baten anekdota grazioso, surrealista, bat, konpartiu nahiko ukena.
Desagradablea, bai, igual apruat. Desagradablea Historixo bat. esan alditu. Txene. Entre... Esan. Izan zuen rezu baten. Vale. Gure kontzertutan nola gauza... Bueno, gure lagun batek belauna apurtu den behin. Pogo baten, baina... buena beria. Gorra hori, Ja, bestela ez da pasau izan... Hola, anekdota oso rarorik. Baina resun bai ikusi neben. Eibarreko lagun batekin juntau nintzen. Ne klasian egon zana. Eta eguen lekeitixoko lagun batzukin, beha. Vale. Ja, guinen eurekin momentu gutxitxo batzuk. Bai. Eta... Halako baten... Bat oian kriston liadiakin gainean. Eta eukan plastikozko botella bat. Txixaiden bete bena. Geatu inzan. Ustu inoen botella. Berriro bete ben. Berriro geatu zan. Berriro ustu ben. Ego apurrat. Bete ben berriro eta hori ustu ben eta listo. Eta gero, ibilizian futbolian jolasten botella horrekin. Historikoa. Eiz esango jat, esplikatzen hasia izeneran, pentsa behat, botili bete zian, eta ero bota entzian jende artea. Ja espero nian, hola, zeo oso barbaru, Bai, ez. Barbaru edekalare, kontau dekin, baina... Nik behin rezu baten ahortzen hau tipo bat zoan, zelai erdixen, justu soinu matik oso gertu, en plan, main stage-en frentin euteken eszenazio horren zean, eta tipue, jata hartu zian poltsia, iriki zian, ata zian tarjetia, tipua, jata raia jartzen, lasai, egixek, gu bat igual porrue, lasai errezia, kontzertu ikuste baino. Zeni guztiat, normalizau ziokela kanuto bat erretzi kontzertu baten, osea, lurrin jarri lasai, da raia getxera esti baino. Bale, baina, minututa, orduta 10 minutu etxik, beste 3-4 galdera egotxeat eta nehatik hemen utziko jau. Beste anekdota bat, Bota, bai. oso politia izan zana. Poioma ezauketan duzu? Hola esan da ez? Baina igual bai. Bueno, gure lagun bat, ustenxakona, pogotan ebiltia zoru galetxe. Ba, igual biztaz ezautu gai. Bain, seguraski, bai, ezautuko zu biztaz. Eta sartu ginen pogo batera, ez dakize pogo esan. Izango neke, de hecho, Jesus Pisen pogo esala. Pogo super agresibo bat, hardcore agresiboa. Eta sartu ginen gu jota zorion txu, eta urten zan poioma pogotiko bat euskun desaskun. Urten hemendik ja, daoela kalbo nazio bat, de hostia zenmuten jente. Zan pago bat, tatuaje pilleakin, jota mazauta kamistoek, eta joten jentea, Osa, pogo sano baten egon biharrean, de hostia zenmuten. Hori, resuan? Resun zan hori. Nik kaos esteitxian. Nik eran beharko aldi manitxoan batemati kontsejo bat erresure dijun pertsona bati, esan nitxoan, ez da okurri ure kaos esteitxeko pogo baten sartzi. Ez da okurri ure, eta benetan esatea. Eta ni neu inoiz hartu. Eta ni neu pertsona txikixe, eta ni oten aukenin main esteitxeko pogun edo ritualeko pogun oso errezibiltzen. Bai, ez da iguala. Baino, nire lagun batzuk sartu ditugenak, zagoat beste lagun bat aurten ere datorrena, are oso lokoziok. Behin usteat bati hortza puzkauzo gala, nahi gabe. Eta ero, abrazau inituan, da, lo siento mucho, eta besti agotiko doletan no pasa nada, no seke. Eta arek, esatezian, hostia, ojo ibili berdala, ritualeko, kaoseko, karpakun. Jarkorreta, hostia, hor... Bai, poiomak behin etara behen pertsona bat, pelauna, destorzauta, pogotik eta... Eske hori... kontu zibili berdik. Bai. Bale, beste 3 galdera gotxeat. Orduan, lehenengo galderi izengok, la resistencia galderi bak izin den, baina, la revueltako. Baina lasai, zenik ez nahi jakin bankun zenbat diru hoken, eta ez da azkeneo hilebetin zen muzibilia izan ez nahi jakin egin izan. Baina bai nahi jakin zenbat gitarra dauzkeken, zele nahi padok 6 elektrika dauzkekela, ez da? Ba, nahi jakin... Nahi jakin ze gitarra dituken eta bakoitze zenbat paudeken. Ados.
Ne lehenengo gitarria izango zen, kombo horretako bat, ampli txiki horretekin datozena. Bai. Bai, Harley Benton horretako bat. Naiz akorde ze papa honen, baina hori saldu neben, lagun bateri saldu notza. Urrengoa izango zen, bai, Harley Benton bat, 7 sokakoa, multieskala, Vale, momentu bat. mitikoa, zomaneko. Baina momentu bat. Lehenengo gitarri erosiguan konbo esetako bat, roi ikasteko, imaginatzean. Eta bigarrena, erosioan bigarrena, Ja 7 sokako. azpizokan multieskala bat. Bai, Cojones. eta etzan oso idea hona izan. Vale. Vale, eta hori 180 euro, gutxi segurazki. Vale. Urrengoa, 6 sokako Ibanez bat, RG 401 J polita da, zerako koloria baltzetik gorrira, transizio moan. Azten da hemen zatigu beltza eta gero transizio moan da. Eta hori zenbat? Eta hori, pagaukonen 350. Ostia, ondo ez, nahiko morun. Ba, ne gitarra favorito, oza, estudixoan hori erabiltzen dut. Gero, beste 7 sokako bat, saldu nostan lagun batek. Egon nahi, egon nahi momentu bat, Oda zomaneko mitikoa bai uste dut. Au! Iguala da, bai ez? Ala, hau foto zona, Pixakor, gitarra bai. Gitarra hau. Mitikoa. Neri, soki puzkautez hauek, baina. Nik hau, erosinean, 7 soka probatzeko, eta literalera ditzea, drop la jarri eta makarra da jotzeko, ez diot beste zertango ibili. Bai. Ba, hauz, txemat pagoko, neben? Hau saldu nostan lagun batek, ez da honentzetan, hau saldu nostan lagun batek 150 euro batik. Aha. Beak erosiruena baino merkio uste dut. Bai, horrek berrixe balizitzean 200 eta zehozer. Ados. Gero etorri zan Txinako gitarria lehen esplika dutena. Bai. Aitak pintxau bebena, eta hori dena. La no Stramberg. Eta ja erabaki neben Stramberga erostia. 1.200 euro. Baina Bai. ondo merezitako 1.200 ez. Nik uste... Bai. Hombre, bai ez. Ez mastile, zertxau, mastilen kurbaturi aldatzen gutek. Bai. Eske... Horren zentzua, posizio ontan joten dozunean, bihatza erabaten dakotzula, eta hemen dakotzunean, Bai. bihatz pototua, Bai. dakotzula beste posizio baten, horren arabera, ez da gilando ikusten den. Bai, nabarmentzek, bai, giratzen bezala. Ikusten hor aldaketan doiola ez da. Bai, ostia, oso kainero zioak. Eta super komodoa zati hori, Ja. ergonomikoa. Eta gero nik jasarria joteko, dako korte hau, Aha, menapo egin dozuna, eta lehen esan dako koltsoiekin, horrekin puta madre, kara. Nau jasarria, postura supernaturalian eta ergonomikoa bider berrogei. Dia eharra. Eta oso ondo ajustauta, eta aksinua oso behian, eta bai, merezi izan doztu. Bai. Hau bakarrik erabiltzen dut, hasik. Ja, nahi pasau izan zitek, nik gitarra honekin itxik, ia, zezan behiat. Urte ez, baino 8 bai. Eta batzuten pentsau izan dira, gitarra hau izanoan gama media, rollo, honean 800 euro B-stock zomanen. Berrixe zeoan 900 euro, olako zeu zer. Eta pentsau izan dira, batia gitarra dedikatzen ari naukela profesionalki, klasik ematen, no seke, pentsau izan dira batuta, hostia, igual, erosi erko nien ja gitarra bat, rollo gama alta, ez? Eta gero, azten hau behitzen da, hostia, baina eske, 1000 eta piko power ditxiat, zini gitarra jotzen segion ediat. Plan, rollo, raru, Bai, ez da. Eta pasaka gitarra baina asko zobi hauek badu dela, baina, eta honekin oso guztu aratxeok, oso komodo sentitzen hau. Eta bate, nik oso goxen jotzea gitarria, direktun. De hecho, baino izan zioen, en plan de, mate, berbeneru mate, atxeaz eta hola jardun izan zioen. Baina, nik aprobetxatzea denak justu saliente hau pesua apoiatzeko.
Ordon, bezu hemen apoiote zabatela, eskuiko eskun zaukaten presizizua, exagerauek, ze, i baldin maizu, ikulondu kanpun dekela baldin maizu gola, rollo, hemen daukekena, hemen dauketena, rollo, Baina gutzu kortian bertan apoiota bezu. hori dek, bai, Eroso, de puta madre, bai, nei, eta dek hauzen igual forma igualeko beste gitarra batek emango zikena, baina, ba, momentuz zizkiztian nahi, nahi aldau. Ba, baina eskau gotxeat, bost gitarrista, internazionalki, iretzat influentzi segizen ditugenak, eta beste bost Euskal Herri mailan. Ados. Bost. Bai, Guztira. ez, bost eta bost. Guztira 10. Bost eta bost. Bai. Ados. Internazionalki, bueno, hasi bieko gara Metallicako edotik. Ze bai James, bai Kirt, pixak. Zeuran rifak ikasten hasi nintzalako lehenengo. Zein gehiago, a ber. Lehen aipatu din Lam. Bai. Horren bideo keixenak ikusi jadakot. Kamak 2021. Buah. Hori inkludio bizan. Ze, nola esan, kiston bideo onak zeuzkek, baina eski aparte oso gitarrista honak. En plan... Bai, kriston temazo dako. Oso onak, eske, buah, me encanta Kamak, tío. Bideo geixo egobiako bena. Bai, baina nik uste Zetan da bien, baina. erreta bukauzean nik uste YouTubeekin. Baina horren mitiko bideue Justin Bieberren coverra, nik hori ikaslei bazabitzat, behitu tiponek ze ondo kantatzeiken da. Ez que... Hostia, Kamak. Kamak. Venga, beste bat, ez dakit. Ez dakit zen manean beziru noia. Metallicako bisek pak baten hartze bat txeo iru. Vale. Seditionisteko gitarria bai. Ez da pesa bona, baina bueno. Eta kulaikanikoa, jazta. Erabakitza. Vale. Eta Euskal Herri mailan? Euskal Herri mailan. Ba, enoen jakingo esaten ondo, Ez? Ez? Venga, Ruper Ordorikak inaziko gara. Akordion dako, hori esentziala. Zukenako hasi. Beha ginen nintzen 6 hilabete joten. Vale. Ba, azkenian alkarrekin dakon zea hori. Ba, bueno. Ez da gitarristea, baina Pepu ipatu duzu. Bai. Eta dibertsiotan, hori da, bertsio eguna, jaizetan egiten dena. Bai. Zuek begiko zure asko egiten edo. Eix esan lehen garai baten egon nuan, baina on temporiek ez dela, nira egitela ez dela egiten. Zer bestela, nik berritxarraen bertzio batzu egitea aspaldi, animago egitean. Baina besti gerten noen dik. Baina bai, bertzio gauetan... Bai, beak lotu nostalako lehenengo bertzio gauetan jotera, eta... Ez, azkenean horrek monostan motivazioa gitarria segiteko. Zein gehiago, zimanoia, iru noia. Iru esan honegi, bai. Bai. Hombre, lehenengo zinean top priority oso harri dakot, baina... Zein gehiago, a ber. Zein de pato priority, a ber? Bueno, nebak... Bai, Peio. Peio. Dere taldekide Peio, bai. My biggest influence in the Basque Country. Ados? Claro, likoren sartu nintzanean, oindakitena beste genekixen nide palo, eta asko beak erakutzi ez. Bai. Asko guztau zizitek gire erantzunek, ze normalin jendik ez hemen jutek, gorka horbizu, Aitor Gorosabe, no seke, Joseba B. Ponce, o jendik jutek oso
instituzizuk, ez? Euskal Herri mailan gitarrista instituzionalak dituke, mitiko, nola gau, Mikel Lazkano, jende oso, eta gustau zitek ikuna izela, ezautu deken, eta benetan personalki influio un jendea, ez? Hori, asko gustau zitek. Zekara, nik kantuak ikasterak orduan, ez dakit talde euskaldunen kantu asko baite dakiten. Ja. Orduan, influentzia moan, internazionalak euren kantuak ikasiotelako bai. Claro. Ne bestela nire bizitzan inguruko jentia. Claro. Bai. Vale. Ba, nahaldin azkeneko galdera ingoiat. Eta horita gero gauzatxo batein, eta ja listo izango batzuk. Vale. Oinarte azkeneko 20 minutu pasatxo hauetan egon batzuk pixka daitzen ire guztuk eta ire influenzisek eta anekdota grazioso bat eta beste tarteko. Eta hori nahi diatena galdetu dek ire antiguztue, nunda hori ire amorrue, bale? Eta, que buena. Eta galderiena nahinak gexoak kotaukoia, dau betitzatzen galderiek. Ontxe hartaren mango aldibaren aukerie, barra artista bat, eta bere diskografio zue ezabatzeko, zein aukerako guen. Zure taldeana. Oh! Ez. De repente directo moztu iken da, ez da? En plan, egonai, ze usteat baniala jatzaukeat? Bai, basau edo nahi, dificultades técnicas, mitiko Los Simpsoneko zea hori. Egitxe esan, pixket netzat zea izan da gau, nola, llamada de atención, ze, nik ulertzeat galderie zatarra da. Galderi zatarrak. Claro, igual horretik esan da. Claro, neri afektau zikerin kontura unauk galdera zatarra dala. Baina erantzun. Bai, ez dakit. Zein elimineko nahen mundotik. Galdera hona. Nahiko pasifistia nahi zolako kontutan, orduan. Bestela... Pertsona bat extinginen abil, tio. Pertsona baten bere bizitzeko lana extinginen abil. Ja. Bentsa, no. Autotunia dakon bate bat, esamiakoa. Ez dakit. Bestela nahi baldimak... Venga, autotunia dakon pertsona oro. Oro? Bere landanak gaur. Oro, Bai, ez da. Hor beren general handizen sartzea iz, Hirugarren Gerra Mundiala, venga. Ez diat uste igual jende hori asko ibilikoanik gitarrizketak ikusten, ze txakiat nik uste gure targeta igual pixkate metaleruo, rockeruo dana alaku dekela. Baina, nik bai irutziztek autotuni ingurun debate politi irikileikela, ez? Ze txakiat ze irutzizake, baina azkenein pixketek efektoa, ez? Delay bat, edo fuzz bat, edo distortzio bat izan lehien bezala. Baina, eta nire kritiki hemen zitu horrek autotuniei, nik gitarri hartze baldi maiat. Eta jotze baldi maiat zehose, dilexe euki, distortzizu euki, reverba, phaserra, naekena euki, nik jotze jatena jotazioak ez. Baina, klaro, autotuniek kantatzen ez dakin, eo gaizki kantatzen pertsona baten ahotsa, erabat aldatze baldimeik, hor ja, etxegat esplikatzen nahi lakoen, ez? Ni be aspektu horren kontra nago, autotunian kontra, bestela ez dago ezer. Basio jende bat, esan. Bai, azkenian performance bat, zuk talde bat ikusten duzu eta performanza kontzerturo ezberdina da, baina pista bateri play emun eta programiak beak, autotuniak notak korregien txoen einean performantza zabetz artifizialki editaien puntu batera, non pixa kontzertu denak iguala dian, ez da. Bai, nahi gexena, atzeaka gexena ematezikena horiek, ez? A ber, mundillo esan dikena, ez tegiuela mundillo, ne ustez. Zatek, baina gitarriai beak trastikin pixkat autotuneatzeik notia, ez? Ya está, nos han pillado. Bai? Hipócritas, tío. Bai? Baina, emate balde, naldimak mundillo, erregalaiek fretless bat,
Eta nik ez diat erosiko, baina errealatze baldin maiek, eguzte baldin maiek probaukoiat. Eta igual, ateako zauzo, zer, batzakiat. Baina, nik uste diat autotunin asuntu egexena, nahi behintzat gexena molestatzen zikena hori dikela, ez zitek, eske debate hona musika, abesteko gai ez dan pertsona bat musikari izatie lortzie, alde batetik musikin demokratizazio ezela ondo ziok, baina musiku edek, benetan, eske oso komplikau edek, tio. Bai, komplikau, baina bueno. Ez dakit. Jenteak egiteko gura duena. Zin gara gu jenteak egiteko jazta. Hori alaek. Bale autotunia, zi efektu guaixa da, baina... Azkeneko gauza bat eskauko iat, edekela zehoze jotzeko, eta ni iri gainetik improvisauko txiat nire betiko lau lik, bale? Eske, etxaukat besteik, hartzeiat nire lik zaku eta nire lau bost lik botako txiat horla, eta berse moz gelditzeken. Baina hori, amatio horretik, eskerrak magate nahiko nikik, movida ontara... eskerrak iri, movida ontara apuntatzeatik, eta azkenin, beti izatea demezela, nizue gabe ezingo nukelako eduki hauen, ez? Argiziok, inork ez bat dimazian nahiko hemen parte hartu, nik ez nitxiala 80 elgarrezketa egingo, así que alde hortatik eskerrik asko, eta espero gustoa hango itzeala, neu gustoa hona bat irekin, eta eso gustoa honez. Osten hau. Eta eskerrak zurik, txekarau, gara famosuak inundik inora, eta Euskal Herritxan dauzen gitarrista ezberdin danak. Ekartan dituzu hona, eta gitarrezketak politik izan da ikusteko. Así que, mila esker zurik. Eskerrik asko. Eixek, niretzat hau izan nola gauza nik Rik Beat eta holako kanal bak ikusteizkiat, ez? Eta, en plan de joder, eske euskaraz hau ez dikinok egiten, neukenko jaz, eta prokulo hartza. Eta pixkat hortik gerten zian. Eta, oin naiz da aurten nauken nahi aurreko urtetan hain egiten, lan kontu batiken potrotatik gora indena holako, orokorrin. Baina, segiko jo, pixkanaka, jendiek etorri nahi duen bitertin, etorria izen bezala, segiko jau hortantxe. Hori da. Ema jok. Emu niko txau. Nik... Jo hortarako preparautak arre dut. Markatu, emuten dute tontua, berbaiten, txeo. Ja, eure hotza hitzen nahi izelako denborozu. Nabel nire hotza entzuten, entrevista zuen, bai. Ez du lako lartu, ez dela bialketia zuri, bueno. Esan berratza bat ire alde, nebatzaiat sufri bindekela, hotzan kontukin, baino. Bai ez. Beste, gitarrizketa danetara, jende itorri izen baldi moan, audiziokin itorri izen bezala preparaute, la hostia izen gogoan. Alare, danai eskertzez batela, bakoitzik bere konozimentu eta bere ekipuekin intentatzie elgarrezketa hau eta parte hartzi, baina benetzat gozada bat izen dek euki egen soinu benetan. Oh, nice. Egun niko xo, ez da? Ema xok, zekare behanik, solo. Egot hemen likoren kantu baterako ideikia izan eta gitarrak endu xote eta hori dakotor. Vale? Eta nik riffa jokot, eta... nik zuri ez dut entzun behar, ez da? Ez, hori gero bukatzeken ikusi berkok. Oso ondo. Hemen niko xo, ez da? Ema jok. Venga. Este gaia hitzen. Bai.
Utopikoa! Ba, hortxelako jau, eskerrik asko menutzaten dandanoi, eta beste bat arte. Aio, namaste.